Bidea estua eta luzea izango dela. Bi kirol horietatik haratago, dena da Espainiako selekzioa gaineratu du. Para eso, para el fútbol, españoles. Tenemos que ser españoles y para jugar a pelota sí podemos ser vascos. Bien. El resto, es que todo el resto es selección española, obligada por ley y obligada por sanciones a quien no desee participar en ella. Porque en nuestro país la reivindicación y la exigencia es tanto para unas modalidades deportivas como para otras. Es para todas, desde Tutera a Baracaldo. Y esta es una reivindicación muy sentida. En ese sentido, no esperen que les apoyemos con un voto positivo cuando una vez más se nos niega una reivindicación histórica y transversal en la ciudadanía vasca. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektua aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Inoizko aurrekonturik handiena izango da, 14.000 milioi euroren langa gaindituta. 10 eurotik ia 8 gizarte gastuetarako jarriko dira. Osasun eta hezkuntza sailek hartuko dute aurrekontuaren zatirik handiena, eta bi horiek izango dituzte igoerarik handienak. Aurrekontu igoerarik handiena izango duen sailak osasuna eta hezkuntza izango dira. Aurrekontuen proiektu honen oinarriak oso sendoak dira, eta haren kaudimenak bermatzen du Euskadi gai izango dela bere zerbitzu publikoen mailari eusteko, jarduera ekonomikoa bultzatzeko, enplegua sortzeko eta bizi dugun egoera ekonomikoa eta sozial nahasiari aurre egiteko. Eusko Jaurlaritzak eutsi egin dio inbertsio publikoaren aldeko apustu irmoari eta 1.800 milioi eurotik gorakoa izango da 2022an baino 14,8 handiagoa. Eta Gipuzkoako kontuei dagokienean, aurrekurtean baino 4,8 gehiago bildu du urteko lehen 9 hilabeteetan. Udane Arbeo eman dingo dizkigu xehetasunak. Gipuzkoako Foru Ogasunak 3.300 milioi euro jaso ditu urteko lehen hilabete hauetan, Eder Mendoza Foru bozeramaileak jakinarazi duenez. Pasaden urtean aldi berean baino 153,7 milioi euro gehiago dira horiek 4,8ko hazkundearekin. Azaldu duenez, orain arte zerga nagusien bilakera positiboa izan da eta denek hazkunde nabarmenak erakusten dituzte. Hala nola, PFZ-aren kasuan 4,5 hazi da zerga honen bilketa, lan etekinen atxikipenek 3,3 egin dute gora, bezari dagokionean berriz 2,7 hazi da bilketa, 23,3 milioi euro jasorik, eta hirugarrenik sozietateen gaineko zergak ere hazkundea erakusten du 4,5 hazi baita iazko urtetik. Aipatu lehenengo 9 hilabetean Gipuzkoako Foru Ogasunak 3.379,3 milioi euro jaso dituela, lehenengo 9 hilabeteetan. Pasaden urteko aldi berean baino 153,7 milioi euro gehiago. Hau da, 4,8ko hazkundea izan du zerga bilketak lehenengo 9 hilabeteetan. Eta ogasunaz ari garela, azken orduko aldaketarik ezean derrigorrezkoa izango da ticket buy sistema ezartzea, datorren asteartetik aurrera Gipuzkoan, Udane? Salmentek behera egin dute kostu egora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute. Testuinguru honetan datorren asteartean iritsiko da ticket buy sistema askoren haserrea piztu. Zain justu iragan igandean mobilizazioa egin zuten Donostian dendarteaneko kideak. Dendartean ostalari, merkatari eta zerbitzarien elkarteak sistema honek kalteak eragingo dizkielakoan. Adierazi dute trantsizioa behar bezala egiteko bitartekori jarri gabe hasiko duela ticket buy sistema aldundiak, baina esan bezala aldaketarik ezean datorren asteartean azaroaren batean derrigorrezkoa izango da ticket buy sistema. Eta honen aurrean merkatari txikien artean kexuak dira, batez ere entzun dezagun dendarteaneko kidea. Zedeu itxierak ekarriko ditula. Azken finean lehen neiko lan egin debilena eusteko dendaio beste arazo batekin batzuk erabakiko istia. Baditu kasuak, jubilazioatik hurbilegon o negozio ez joala oso ondo, orduan, aitzegilau arrazoi honekin erabakiko istia. Hoi bai, eta gero bestetik, betikoa, azken finean, hor daude Amazon eta hor daude enpresa handioik, hoik ez ticket baik ezarri beharrik, eta gaina, jakintzazu, nun daukaten egoitza fiskala.
han ez du zer gapatu biherrik. Eta gaitzaldatuta udane Euskadiko nekazaritza ekologikoak goranzko joeran jarraitzen du, baina oraindik badago zer egin Europako itunberdearen helburuak betetzeko. Iazko datuen arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkako nekazalurren azalera 185.000 hektareatakoa da, eta horietatik ekologikoan 8.800 hektarea daude. Alegia, Euskal Autonomia Erkidegoan landatutako azaleraren 4,6% ekologikoan ziurtatuta dago, eta beraz datu horiek erakusten dute nekazaritza ekologikoa gorazko bidean dela. Baina oraindik ere Europako helburuak betetzeke, izan ere Europako itunberdearen estrategiaren helburuetakoa da nekazalurren 25% ekologikoan ziurtatuta egotea. Iazko datuen arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkako nekazalurren azalera 185.000 hektareatakoa da, eta horietatik ekologikoan 8.800 hektarea daude. Alegia, Euskal Autonomia Erkidegoan landatutako azaleraren 4,6% ekologikoan ziurtatuta dago. Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak adierazi du 2021 ekoizpen ekologikoaren azalerak batez beste 1,6% egin zuela gora. Eta 2022ko orain arteko datuei erreparatuta hazkunde hori 1,2%koa da. Eta nabarmentzeko modukoa Gipuzkoak 1,29%ko igoera izan duela. Hala ere, azalerari dagokionez Arabakoa da garrantzitsuena, mahatxondoen, larren eta estentxiboen laborantzari esker, 5.000 hektareatako azalera baitu guztira. Dena dela datu hauek ez dira behin betikoak, eta ikusi egin beharko da nola amaitzen den 2022. Orain arte jasotako datuek alde nabarmenak erakusten dituzte azpi sektore ezberdinen artean. Hortularien eta fruta arbolen azalera da aipagarriena. Fruta arbolen kasuan 20,7% dago ekologikoan izena eman da, eta hortulariei dagokienez 19,9%koa da ekologikoa. Arantza Eguzkiza Kontseiluko presidenteak adierazi duenez, urtez urte Euskadiko nekazaritza ekologikoak goranzko joerari eutsi dio, eta 2021 erregistratutako datuek bide ona erakutsi dute. Bitxorroroz nekazaritzako sailburu ordeak bestalde gaineratu du, datu horiei erreparatuta Europako erronkei aurre egiteko bidea dagoela egiteko, eta horretarako ezinbestekoa izango dela elkarlana sustatzea administrazioaren eta sektorearen artean. Izan ere, Europako itunberdeko baserritik mahaira estrategiaren baitan erronka da Europako nekazalurren azaleraren 1,25% ekologikoa izatea 2030 urterako. Ekonomia gaiekin jarraituta, Bizkaiko metalgintzako sektorean grebak indarrean jarraitzen du, patronalaren eskaintza berriak ez dituelako sindikatuak gogo bete, eta aste amaierarako greba deialdiei utzi diete. Bilerak alaber setasun kezkagarri bat utzi du, ez dutelako datarik jarri berriz ere elkartzeko. Bueno, bilera txarto joan da, eta modu txarrean bukatu da, eta ekarri du proposamen berri bat, baina proposamen hori makillaje hutsa izan da. Gehiengo sindikala negoziazioa desblokeatzeko egin dugu proposamen bat, gure plataforma mugitu dugu, eta patronalak modu oso azkar eta arin batean esan du ez duela onartzen. Eta, argi daukaguna da, 27an, 28an eta azaroaren 2an grebetara goazela. Eta Arabako egoitzetan, ELA eta LAB sindikatuek grebara deitu dute gaurko eta biharko lan hitzarmena eskatzeko. Bi eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1.200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko mahaia desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera manifestazio eta autokarabana antolatu dute bi egun hauetan. Arratsaldeko 5etan gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez?
hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Eta Gasteizko epaile batek kautelazko neurriak hartu ditu Askabidek Gasteizten duen klinikaren aurrean abortuaren aurka protestak egiten dituztenen aurka. Aurrerantzean ezin izango dute osasun zentroa dagoen lekutik 100 metrora gerturatu. Hilabete hasieran Donostiako epaitegi batek hartutako erabaki bera hartu du orain Gasteizeko epaitegiak eta Askabidek egindako salaketa aintzat hartu du beraz. Polonian atxilotuta daukaten Pablo González kazetariaren aferari heltzeko exigitu diote dozenaka kazetarik eta abokatuk Espainiako gobernuko atzerri ministroari. Zehazki eskatu diote Poloniako gobernuari González Espainiaratzeko, hura azke usteko eta prozesu justu bat bermatuko duen prozesu judizial bat abiarazteko. Vale, pues yo estoy. Eta Itamari erreskate ontziko tripulazioak eskatuta agertu da, untziak egin behar dituen ikuskapenen atzerapenengatik. Mediterraneo erdialdean misio humanitario berri bat abiaratu aurretik. Ontzia Kastelloko Burriana herrian dago zamatuta orain, ziurtagiriak berrizteko eta beharrezko baimenak jasotzeko ikuskapenak egin gabe. Datorren ostegunetik aurrera itsasoratzea aurreikusita zeukaten. Ven. Tuyo. Ven, sí. ¿Qué haces? Help here. Okay. Hey. Allá. Okay. Over there. ¿Dónde es? Ahí.
Vale. Joder, tío. Come on. One more. Vete a estos. Eta kultura alorrean udalbiltzak martxan jarri du geuretik sortuak egitasmoaren bigarren aldia. Euskaraz sortutako artea sustatu eta hedatzea helburu duen egitasmo honek bigarren edizioa izango du 2023 eta 2024 urteetan zehar luzatuko dena. Sortzaileak eta udalerriak harremanetan jartzea izango da aurten ere egitasmoaren oinarri nagusia. Kulturak dakarrenarekin jarraituta agurtuko dugu Irati Agirrazkoenaga, gaurkoan ere proposamen interesgarriak esku artean. Eguerdion, Irati. Bai. Bilboko Antzerki Laborategiaren estreinaldi bat izango da azaroaren hasieran, Pabellon 6en Love and Money. Hori da, bai, Pabellon 6 Bilboko Antzerki Laborategiak euskara hutsez ekoizten duen lehenengo antzeslana, lehenengo ekoizpena izango dugu hau, Love and Money, datorren ostiraletik aurrera, datorren ostiralean izango da estreinaldia, eta datorren ostiraletik aurrera larun batero eta igandero izango dugu ikusgai, taula gainean, hau da, ia betez, azaroaren 27 arte, Love and Money hau. Eta ekoizpen honetan, hainbat aktore taula gainean, Ugaitz Alegria, Aiora Sedano, Miriam Carmele Martzante, Neritz García eta Aitor Etxarte, eta Cecil Marketen zuzendaritzapean ibidera hain zuzen. Konsumo gizarteari buruzko antzeslana dugu hau, Pabellon 6ek esan bezala lehenengo aldiz euskara hutsez ekoizten duena, eta Dennis Kellyren antzeslan bat du oinarri. Dennis Kellyk hain zuzen ere, ondorengo galdera erantzun nahi zion bere antzeslan, ez da zer gertatzen da maitasunarekin, diruarekin eta botere ekonomikoarekin obsesionatuta dagoen gizarte batean. Galdera horri erantzuten saiatu dira personai desberdinak ikusiko ditugu taula gainean, lauko airua ordaintzeko prostituzioera jo behar duen edo jortzear dagoen personai bat, erosketa konpultsiboekin eta kredituen menpekotasuna duen pisukide bat, eta zuzendariak berak esaten zuen, berak ere ikusi du bere burua islatuta nolabait obra honetan, berak ere esaten du, berak ere adierazi du, aktore karrerari eusteko hainbat lantzo egin behar izan dituela. Eta hain zuzen, elkarrizketa batean ere esaten zuen, Cecil Marketek esaten zuen, Frantzian zegoela irakurri zuela Love and Money obra hau, eta momentu horretan bizi baldintzak kaskarrak salatzeko bere buruari zu eman zion ikasle bat etorri zaiola gogora, eta aldi berean ari zela obra irakurtzen, eta pentsatu zuela, nik noizbait antzeslan hau zuzendu beharra dut. Eta, esan bezala, gizarte honetako errealitaterik basatienak agertzen ditu antzeslanak, baina berak azpimarratzen duenez gustukoa du moralismorik gabe edo panfleto bat egitetik aldendu egiten dela aldi berean, ezta? Eta, aktorei dagokienez, elkarrizketan eta aitortu dute, neke emozional handia sentitu dutela ensaioekin, Ugaitz Alegriak adibez, ez hainbeste neke fisikoa, ohituta dagoelako oholtzan batera eta bestera ibiltzen, baina bai neke emozionala solasaldien kargaren gaitik edo pisuaren gaitik. Beraz, esan bezala, datorren ostiralean estreinatuko da Love and Money euskara hutsezko antzeslan hau.
Aktualitatez beteriko antzeslan hori alde batetik, eta antzerkiarekin jarraituta, Azpeitin izango dira Euskal Antzerki topaketak, ez da, datorren astetik aurrera? Hori da, antzerkiarekin jarraitu da ondo esan duzun bezala, datorren aste artean, emango zai hasiera Azpeitiko Euskal Antzerki topaketei, 40. edizioa dugu aurtengoa, eta guztira, aur eta helduentzako antzeslanak kontutan hartuta 11 antzeslane izango dira ikusgai, azaroaren 1-tik azaroaren 20 bitarte. Herri antzerkiarekin hasiko dira, eta gero zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan, eta intxaurra lanak estreinatuko dira. Bilanen estreinaldia ikusteko aukera izango dugu. Hasiera indartsua beraz, herri azpeitiar antzerki zalek osatutako lana taularatuko delako azaroaren 1-tik 4 San Agustin kulturgunean, eta ondoren etorriko dira bestea. Gainera antolatzaileek aipatu dutenez, oholtzetatik abiatu ziren topaketa hauek sortzeko, baina ondoren kulturaz kooperatibarekin eta herriko beste eragile batzuekin batera sortu dituzte hainbat jardunaldi antzerki zaletasuna eta antzerkiarekiko maitasuna begirunea baita ere lantzeko, ez? Eta horrela tailerrak egongo dira, mediazio tailer hauetan parte hartuko dira Orman Poster kolektibokoak, Tripa kolektibokoak eta Metro Kuadruka sormen laborategiak, eta hemen esan bezala gaztetxoen ere antzerkia ez bakarrik gaurkotasuna lantzeko bide bezala, baina baita ere munduari beste era batera begiratzeko bide bezala landu nahi da, antzerkia bera instrumento bezala, ezta? Antzerkitopaketak.eus web orrialdean dagoeneko programa osoa igota, baina emanaldietako batzuk aipatzearren, Marmar Teatroaren Tarzane izango dugu azaroaren 5ean, Atz Teatroaren Balbea azaroaren 10ean, Markelineren Ganbara azaroaren 12ean, eta azaroaren 20ean, azken egunean, Metro Kuadrakoa sormen laborategiaren estreinaldia, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan. Beraz, badugu antzerkiaz gozatzeko aukera baita Euskal Herriko txoko desberdinetan. Antzerkia soilik ez, literatura ere badagurean, esaterako Ondarroan hasiko den literatura muak jaialdia. Hori da, bai kulturaz gozatzeko antolatu zuten eta antolatzuten literatura muak jaialdia Ondarroan, bihar hasita eta datorren aste arte bitarte, letren eta hitzen lurralde izango da Ondarroa, ezta? Sormena ikuskizunak egongo dira, danak hitzen edo berben bueltan. Nanopuin lehiaketarekin eta Agustin Zubikarai novela bekarekin abiatuko dute literatura mua jaialdi hau, eta iazko Agustin Zubikarai beka irabazi zuen Mikel Alvarez Arriegi idazleak bere proiektutik sortutako Euskalia eleberria aurkeztuko du. Novela beltzaren eta umorearen tartean mugitzen zen proiektua zen hasiera batean hau, eta orain hortik etorri den edo hortik eratorritako Euskalia eleberria aurkeztuko du. Hortaz gain, Jon Maiaren kantu bat gara emanaldia ere izango da. Herriko sortzaileei ere tartea emango zaie, urriaren 29ean esaterako, Leire Bilbao idazleak etxeko urak errezitaldia eskainiko baitueko Fradia Zaharrean. Urriaren 30ean igandean bertso saio feminista izango da, eta astelenean Arimen gauaren eguna izango da, Arimaren gauarentzat erreserbatu dute egun hori, eta kaleko argiak itzaliko dira arratsaldeko 7:00-tik 9:00 Alde Zaharretik Kanpo Santuraino. Dagoeneko ikuskizun horietarako sarreak salgai daude Beikozinako lehiatilan, eta beraz, subia dutenek disfrutatzeko aukera baita ere literaturaz Ondarroan. Agenda bete-beterik eta kontzertuak ere izango direlako, ezta? Aipatu dugu antzerkia, literatura, baina musika ere, Udagoieneko ostera kontzertu zikloa hasiko delako, Bilbon, Zaian, Igorren eta Berrezen. Hori da, azaroaren 3-tik aurrera, datorren astetik aurrera, Bilbon Korrontzi eta Kalakan taldeak igoko dira oholtzara, azaroaren 3-an, ondoren etorriko da Zaiaren txanda, Zaiako herrian, Linton Town eta Sua egongo dira, bertan, eta Igorren Niko Etxart, Apapa eta Kerobia, azaroaren 12an bukatzeko berri zen Labasu eta J. Martinaren kontzertuak ere egongo dira azaroaren 26an. Udagieneko osterak kulturre zirkuituaren edizio berri bati eman nahi izan dio hasiera, ez da kultur edizioni kontzertuen bitartez, Euskaltzalen topagunearekin berriz ere egiten ekimena. Eta hemen helburua baita ere Bizkaia osoan zehar punta-puntako euskal sortzaileek oholtzara igotzea da, eta ez bakarrik hirigunetan izan bezala
bezala, baizik eta herrietan ere. Beraz, hor ere baditugu 4 emanaldi, esan bezala, Bilbon, Korrontzi eta Kalakan, Zaian, Linton Town eta Sua, Igorren Niko Etxarta, Papa eta Kerobia, eta Berrizen Labasu eta J. Martina. Kulturplanik ez zaigu faltako ez datozen egunotan ere, Zirati Agirrezko naga, mila esker beste behin. Eskerrik asko zeuei. Eta Blakiz Beltza bi Ainhoa filmaren aurkezpen lanetan munduari bira eman ostean, kolpez zaioan izango da gaurkoan Fermin Muguruza, Naroa Iturri eta Ekine Atorrazagastirekin. Muguruzaren animaziozko filmak 4. astea du zinemetan, Euskal Herrian, Katalunian eta Galizan. Argentinan ere estreinatu dute eta handik datorren zuzen ere Fermin Amaikako Donostiako platora. Jarraian aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta segituan izango gara bueltan eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan, Arantxa Tapia izango dugu gurean ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburua. Orain arte. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiretxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sebe zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Aurreko plazan drenko plak dauzkagu ahoan, ideak doinuak dara matzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, ideak doinuak dara matzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Egunen olegez, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Arantxa Tapia, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburua, ongi etorri.
Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, azken asteotan eztabaida piztu da, Arabako mahastien sormarka dela eta Eusko Jaurlaritzak izendapenari behin-behineko argi berdea eman ostean, naiz eta Europako batzordearen batasunaren ebazpenaren zain egon, zer nabarmenduko zenuke auzi honetaz? Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin jakin behar degula enpresa pribatu batzuek egiten dutela eskaria, bere negozio beste erabatera kudeatu nahi dutelako. Erabat zilegia da beraz, legeari lotutakoa eta legearen arabera hori aukera bat da, borondatezkoa, beraz, badago talde bat hori egin nahi duna, eta guri ardura tokatzen zaigu, Jaurlaritza bezala horrei bide ematea. Eta horrela egin dugu orain arte. Bide eman genion, alik eta txosten egokiena bidaliz Madrilera, Madrilerek berdin egin du Bruselera, eta legeak dioenez gainea, momentu honetan behin-behineko baimena eman daiteke, horrela eskatu digute eta horrei bide eman diogu. Eta berriro diot, guk erabateko errespetua enpresa pribatuak eta bere negozioa da, eta erabateko errespetua erabakitzen dutenak baita ere, momentu honetan dauden jatorri izendapenean mantentzea guretzako bi multzoak dira garrantzitsuak, biak dira Arabar Errioxako upategiak eta nolabait nekazariak, eta biak babestuko ditugu. Uste duzu auzia politizatu egin dela, Errioxako gobernua hortartean dagoelako, errekurtsoa jarri duelako? Bueno, nik uste dut, hasiera batetikan ikusi zanean aukera hau bazegoela eta eskaera hori bazegoela, izan dela interes bat politizatzeko eta bihurtzeko hau erabaki politiko bat izango balitz bezala. Ahaztuta benetan berriro enpresa pribatuak direla eta bere etorkizuna jokatzen ari direla eta erabateko legekotasunez ari direla. Zentzu horretan, hori Jaurlaritza bezala eta gobernuei tokatzen zaigu babesa ematea gure sektoreei eta guk inongo zalantzari gabe aurrela egiten ari gera. Kanporaten nahi dutenak eta barruan geratu nahi dutenekin. Europako batasunetik etorriko den agindu edo ebazpen horren zain dena delakoa zein bide jarraituko du Eusko Jaurlaritzak gai honetan? Bueno, orain egin duguna, momentu honetan dokumentazio guztia eta espediente guztia Bruselan dago, bereiek behin betikoa emango dute edo ez dakigu, gure ustez ondo jantzita dago espediente osoa, horrela saiatu gea, eta legeak dio bitarte horretan behin-behineko eskaera egin daitekela eta erabilera hasi daitekela, horretarako estatutuak behar dira, nolabaiteko Consejo Reguladoren antzeko zerbait sortu behar da, eta horretan ari dira, eta horrei bide ematen diogu, eskaera dago, eta guri tokatzen zaigu alik eta ondoen hori kudeatzea. Atzokoan Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu ziren, 14.000 milioi euroko langa gaindituko dutenak. Hain zuzen ere, Euskal Autonomia Erkidegoko adierazle ekonomikoei begiratuta, esan dezakegu agian, Europako beste herrialde batzuekin alderatuta, hobeak direla, baina Europa mailan atzeraldia baldin badator, blindatuta ote gaude. Bueno, hori ezin da, inoiz ere horrela esan une honetan mundua oso globala da, gure ekonomia globalizatuta dago baita ere, garrantzia jarri diogu berrikuntzari baino baita ere nazioartetzeari. Beraz, edozer gertatzen dela ez bakarrikan Europan, beste lekuetan ere guregan eragina dauka. Bueno, gure enpresak ikasi dute baita ere resilienteagoak gaztelaniaz esaten dana, hau da, askotz ere egonkorragoak izaten eta beste era batera erantzuten dauden desegonkortasunei eta jakin gabe zehazki zer etorriko dan, ezta? Baina bai, atzeraldi bat etortze baldin bada, arriskua dago baita ere gu ere atzeraldian sartzeko. Hala ere, gaurko adierazlekin esan beharra dago gure enpresek indarrez daudela, oraindikan ere, inbertsioak egiteko eta lehiakorragoak izateko asmotan. Nazioartean mugitzen, baino baita ere, gure nolabait kateak, hornidura kateak ona ekarriz eta askotz ere landuagoa izaten etorkizuna. Zentzu horretan ikuste eta aurrera pausoak eman ditugula eta pandemiak asko irakatsi digula. Testuinguru honetan etorri dira Europako funtsak, hain zuzen ere 200 milioi inguru, baino gehiago, jasoko dituzte autoelektrikoen planak, zati handi bat hartuko du Volkswagenek, baina inbertsioaren erdia baino gehiago Mercedesek patrikaratuko du, zer suposatzen du honek? Bueno, guk beti esan dugu nolabait gure enpresek bazituztela proiektu garrantzitsuak, proiektu interesgarriak eta ondo jantzita zeudela. Eta honek horrela demostratu du, nolabait perte honek demostratu du kapazitatea egon dela proiektu horiek aurkezteko, ondo aurkezteko. Badaude proiektu txikiagoak,
eta handiagoa. Kasu honetan Mercedes da gure kasuan erkidegoan handiena, baina Mercedes ez doa bakarrik. Mercedesek ditu baita ere beste enpresa euskaldunak berekin hainbat proiektu garatzeko, ez da proiektu bakarra, proiektuak nolabait diferenteak dira, aterki baten azpian esango genuke, eta hor enpresa dexente daude euskaldunak, eta zentzu horretan pozteko modukoa da. Esan genuena hori egia da, eta behingoz ia hori, baliabide horiek iristen diren gure enpresetara. Badirudi jarraituko duela, espero dugu gauzak ondo jatea eta ondo kudeatzea guzti horiek, beste perte batzuk ere badaude oraindikan bukatu gabe, nolabait ez lehipena, eta espero duguna da ahalik eta azkarren iristea diru horiek, ze hor daude eta gure enpresek behar dituzte. Mercedesek horrez gain 1.200 milioi euroren inbertzioa agindu zuen, hain zuzen ere, noiz iritziko diren inbertsio hori berririk duzue? Nik uste dut enpresa berak nolabait adierazi zuela hori oso aurreratuta dagoela, eta azken dokumentu ofiziala behar du edo erabaki ofizial bat, baina nik uste dut hori ez dagoela zalantzan, argi dago inbertsio hori egingo dela, Gasteizen egingo dela, eta horrek suposatuko duela Mercedesentzako bai, baina inguruko hornitzaileentzako ere ikaragarrizko aurrera pausoa, teknologizazioa eta beste nolabait mundu batean sartzea, eta mundu hori da autoelektrikoarena. Gaur egun agian zerbait egiten nahi da, baina askotz ere indarra handiagoekin sartuko litzateke. Beraz, proiektu hori joango da garatzen eta ikusiko dugu. Beste enpresa bat da Siemens Gamesa, milaka kaleratze iragarri dituena mundu mailan, oraindik ere jakiteke zenolako inpaktua izango duen Zamudioko lantegian, berriki elkartu zarete zuzendaritzarekin, ez dakite baieztapenik eman dezakezuen bilera horren ostean. Langileen eta enpresen arteko erlazioa beraien artekoa da eta errespetuz hartu behar dugu eta horrela hartzen dugu. Gure arteko erlazioan ikuste gauza pare bat oso argi gelditu zirela guretzako garrantzitsua direnak. Eta da Siemens Gamesak egiten du, jarraitzen du apostua egiten Euskadiren gatikan eta Zamudioko egoitzen gatikan, eta bertan dagoen jakinduria eta ekosistema osoa oso ondo baloratzen da. Beraz, apostu hori mantentzen da eta inologako zalantzarik gabe gainera, eta horrela dirazi ziguten. Eta bestalde guretzako interesgarria dana, eta beraiekin lehendikan ere lantzen ari ginana, hornidura kate guztia. Hau da, zenbat enpresa daude euskaldunak, dagoeneko Siemens Gamesakin lan egiten dutenak, hemen, baina baita ere mundu mailan. Eta hor ere konfiantza bat enpresa horiengan, eta nolabaiteko lotura hori areagotzeko, eta kalitatea hobetzeko, gauzak hobeto egiteko, eraginkorragoak izateko, momentu honetan hori behar degulako, eta elkarrei lagunduz nik uste dut hori posiblea dela. Guretzako beraz garrantzitsua mantentzearen apostua, eta gure hornitzaileekin ere, nolabait elkarrekin lantzekoa. Beraz, alde horretatik nik uste dut positiboa izan zela, jakinikan gaurko egoera Siemens Gamesan oso konplexua dela. Mantentzeko egoera edo konpromiso hori aipatu duzu, baina horrek ez da nahi du Zamudioko lantegian ez direla kaleratzerik egongo? Gu ez ginen sartu kaleratze berezietan, ze benetan hori negoziaketa batean dago, eta aipatzen nuen bezala errespetuz eman behar dugu. Bai, aipatu ziguten, denboraz egingo dutela, eta baita ere inongo esango genuke kaleratze traumatikoak erabili gabe. Ikusi dezagun eta batez ere landu dezatela, eta horrela eskatu genien, landu dezatela gardentasun osoz langilekin. Hori da garrantzitsuena guretzako. Energiaren alorrean, zein puntutan da Euskal Autonomia Erkidegoa? Badakizu une honetan beste hainbat leku bezala Europa mailan badugula menpekotasuna, kasu honetan gasarekiko, kanpotikan datorren gasarekiko, horrek suposatzen du badagoela baliabidea, baino asko ordaintzen dugula baliabide hori, eta energia berriztagarriak ez ditugula gehiegi sortzen. Hori izan da, Euskadin mandan arazo nagusienetako bat, industria oso potoloa daukagu eta ez dugu energiarik sortzen. Nik uste dut orain konturatu gerala ze garrantzia duen bertan sortzeak, Nafarroan daukagu adibide garrantzitsu bat, eta guk ere urratsa handia eman behar dugu zentzu horretan. Nik uste gizarte bezala konturatzen ari gerala horretaz, eta unea iritsi da, instalazio fotovoltaikoak, biomasakoak, eolikoak, izan handiagoak edo txikiagoak, autokonsumorako, komunidade energetikoak erabiliz, edo instalazio handiagoak. Guztiak behar ditugu, eta orain da unea eman dezagun urrats hori, ahalik eta ondoen noski,
berme guztiekin ingurumen ikuspegitikan, baina kontutan izanikan energia berriztagarrietara pasa behar degula. Hori ez dela soluzio bakarra eta hidrogenoa ere beharko degula, eta horretan ere landu egin behar dugu, baina urratsa handia egiteko momentua iritsi zaigu eta aukera dugu. Egun hemen kontsumitzen den energiaren 10% soilik da bertan ekoitzitakoa, zein nolako epeetan mugitzen gara portzentai hori handitzeko eta zenbateraino? Bueno, helburua jarrita geneukan ez oso helburu handia esango genuke, 20% iristekoa 2030 urterako, horrek guretzako suposatzen zuen bikoiztea baino gehiago, baina ikusirikan momentu honetan gertatu zaiguna Rusiak, Ukraina inbaditzen du, horrek suposatzen du ikaragarrizko arazo bat, eta geneukan transizio hori buruan geneukan eta lantzen ari ginela nolabait azeleratu egiten da. Gaur egun bilatu beharko genuke 20 horretatikan pixka bat gehiago joatea, Europak 40% jarri du, 40-45 ari da planteatzen. Hori asko da, gu oso urrun gaude, baina aukerak baditugu. Beraz, tokatzen zaiguna da, baliabide guztiak alik eta ondoen lantzea, eta ari gera, hori komunitate energetiko txikiagoak, biztanleekin, planteatzen ari gera, baita ere enpresak parte ardezatela instalazioa handiagotan sor daitezken komunitateetan, edo administrazio publiko bezala baita ere tokatzen zaigu, gure teilatuetan ere horrelako instalazio jarri alizatea autokonsumorako izango direnak. Beraz, nik uste kontzientzia hori eta aukera hori hartu eta aurrera egin behar degula. Gauza bat geldituko zaigu, eta da, administrazioen ikuspegitikan, baita ere tramitazio guzti hori nolabait azkartza, eta hori gure esku dago baita ere. Autokontsumo aipatu duzula, egun ez dago edonoren esku, plaka fotovoltaikoak euren etxeetan ezartzearena, zenolako laguntzak aurreikusten ditu Jaurlaritzak? Honetan laguntza potoloak daude horretarako, eta ez da bakarrikan norberak bere etxean, ze hori ere, etxe handi bat izan behar duzu, eta zu, ez dakit, adosatu batean edo horrela bizi, baina badaude baita ere beste aukera batzuk esaten dara komunitate energetikoak leku batean horrelako instalazio handiago bat jarri eta zuk zure partaidetza hartu eta horretarako ere diru laguntzak badaude eta modu desberdinak daude egiteko. Nik uste dut une honetan komeni zaiguna da jakitea ze laguntza dauden eta asko eta diferenteak daude. Eta, nolabait hartu egokiena izango dana jakinikan, une honetan dagoen prezioarekin egiten dan inbertsioa oso azkar bueltatzen dela guregana, eta hori etorkizuneko inbertsio bat da. Eta energia berriztagarrien proiektuekin lotuta, zeintzuk dira epe laburrean dituzuenak main gainean? Epe laburrean desente daude main gainean eskaerak eginda. Aurreratuenak dauzkagu bi Araban, izango liratekenak Oion inguruan eta Azazeta inguruan, horiek daude aurreratuenak, baina badira beste batzuk baita ere, bai fotovoltaikoak eta baita ere eolikoak martxan daudenak. Jakinikan badagula beste instalazio fotovoltaikoak, ekienea, aurreko legealdian hasi genuena, prozesu guztia, eta tramitazio administratiboan ere horgoaz aurrera. Baina horregatikan aipatzen nuen, administrazio guztiak baita ere jarri behar dugu guretikan onena izango dana proiektu horiek gauzatu ahal izateko. Berme guztiekin inoiz ez dugu esaten bermeak kentzea. Bermeak hartu, baina baita ere azkarragotzea, ze bestela ez gera iritsiko denboraz. Arabako proiektu eolikoei buruz, Arabako diputazioak egin du txosten bat eta aipatu du, Eusko Jaurlaritzak proposatukotako 9 proiektuetatik 7 izango luketela ingurumenean eragin larria edo oso larria. Honek zein eratara baldintzatuko ditu proiektu horiek? Ari gera hitz egiten PTS-ari buruz. Hau da, ari gera lantzen PTS bat, non kokalekuak aztertzen ditugu, bai instalazio fotovoltaikoak eta instalazio eolikoak. Hau da, nun dago haizea, nun dago eguzkia, eta planteatzen ditugun non den aukerak nun ditugun. Eta horren aurrean eginda txosten bat, foru aldunditikan, aipatuz hainbat gauza ze egoera gerta daitezken. Horrek ez du suposatzen berez ezer eragozten duenik, gu kontutan hartuko ditugu, aipatu diren gauza guztiak, baina adibide bat esateko, mendikate batean aurre ikuste baldin bada, leku bat instalazio eolikoak egiteko eta arazoa baldin badago, ez dakit, iparraldetikan ekialdera begiratuz, agian beste erabatea jarri beharko da, kalteak ekiditeko. Beraz, ez du erabatera gozten, baizik eta egiten diguna da,
nolabait atentzioa ditu, esan ez, kontuz, hemen arazoak egon daitezke. Eta horrekin noski PTS-arekin jarraituko dugu, eta alik eta egokien aterako da dokumentazio hori, oraindik tramitazioa luzea da, eta jarraituko dugu lanean. Tokia eta kudeaketarekin lotuta dira hainbat eta hainbat herritarren kezkak, berriztagarriekin lotutako horiek, ulertzen duzu berriztagarriak bai, baina ez nire etxe ondoan argumentu hori? Hori izan da, nik uste dut, gizaki guztion jarrera bat momentu batean edo bestean. Baina gaur egun ikusita ze arazo ditugun, nik uste dut sentsibilitate pixka bat izan behar degula, eta baita ere kontutan izan behar degula, nire etxean ez, baina zurean jartzen detenean, zurean egiten dut kalte. Beraz, parteka dezagun, nolabait, arriskua baldin badago, arriskua kontutan izatea, eta parteka dezagun baita ere onurak. Orduan, elkarrekin lan egin dezagun zen eretzat, ona ez baldin bada zuretzat ere ez da ona. Orduan, zergatikan esaten dugu aldamenekoan bai, baino nirean ez. Nik uste iritsi dela momentua pixko bat guztiok elkarrekin lan egin dezagun, eta adostu dezagun nola, non eta zertarako behar ditugun, zertarako argi dago, nola egingo dugun eredu desberdinak egon daitezke, finkatu ditzagun eta erabaki dezagun bai egitea. Nik uste ja ez dela momentua ez ezatekoa eta beste batek egin dezala. Posible da dena energia berriztagarrien proiektu hauek ezartzea ingurumenari, naturari kalterik egin gabe edo kalterik txikiena egiten? Noski, eta demostratuta dago mundu mailan, nik uste dut ez dagoela herririkan pentsatzen duena nik jarriko dut instalazio bat kalte egiteko. Beraz, kontutan hartzen dira beti lekurik onenak, noski, baino baita ere kalterik eta txikiena egiten, baino hori ospital bat martxan jartzen dugunean, edo errepide bat egiten dugunean, edo beste edo nolako azpigitura bat, edo eskola bat, izaten ditu bere kalteak, baina beti baloratzen dira zein dira kalteak, zein dira onurak, kalteak txikienak izan daitezen, eta kalte horiek gaina horien ordaina nola egiten da beste era batera. Guzti hori kontutan hartu eta lan egiten dugu beti, kasu honetan ere berdin egin dezagun. Eolikoen proiektuak hizketan ari garela, Statkraft enpresa norvegiarraren bi proiektu horiek iragarrita, Eusko Jaurlaritzak bertan parte hartuko du? Eskaini egin zaigu partaidetza, eta oraindik proiektuak oso hastapenetan daude, ikusiko dugu aurrera egiteko modu bat dagoen, ze aztertu behar ditugu baita ere ingurumen ikuspegitikan posible den, eta baita ere gure parte hartzea zemotatakoa izango den. Baina beti egiten dugun bezala, bai fotovoltaikoetan, ekian eta ekienean parte hartzen dugu. Parte hartzen dugu aixe indarren, badugu baita ere solariakin beste proiekturen bat, ekioletan parte hartzen dugu. Beste proiektu batzuetan ez agian parte hartze ekonomikoa zea sozio bezala, baina bai beste erabatekoa. Moduak daude eta energia berriztagarriak aurrera egiteko beti bidelagun izango gea. Enpresa norvegiarra hau publikoa dela, izaera publikoa duela da azpimarratu dena, gehien bat. Euskal Autonomia Erkidegoan horrelako enpresa publiko bat aurrera eramatea posible da? Enpresa publikoa da, baina horrek ez du esan nahi onurarik gabekoa denik. Hau da, onurak bilatzen ditu eta onura horiek gaina berrira eramaten ditu, logikoa den bezala. Euskadin aspalditik daukagu enpresa bat 40 urte dituena, oraintxe beteko ditu gainea, eta ospatuko dugu energiaren euskal erakundea eta proiektu askotan parte hartu izan du eta parte hartzen du. Beraz, badugu etxean ere norekin lan egin, eta suerte bat daukagu eta da pribatu asko ditugula baita ere interesatuak daudenak, elkarrekin lanean nik uste dut pribatuak eta publikoak Euskadin badugula halako seina berezi bat non elkarrekin lantzeko aukera dugun eta ohitura dugun, eta izan publikoa, izan pribatua, o izan elkarrekin nik uste proiekturiko berenak bilatu behar ditugula. Enpresa pribatuen inguruan ere, hain zuzen ere inflazioaren gorakadaren atzean, arrazoietako bat, handi batean, izan da energiaren prezioa handiaren ondorioz, eta ikusi da nola enpresa energetiko handienek mozkinak biderkatu dituzten, nola ikusten duzu hauzia? Nik uste dut Europatikan oso argi geratu dela zein izan daiteke bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikan ez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da.
horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekeela. Prezioak mugatu behar dira orduan. Bueno, prezioak mugatu baino, nik uste Bontarleiekenek aipatzen duena da, lehendikan egoera normalizatu batean zure etekinak 10-koak baldin badira, eta egoera berezia dalako, zure etekinak 15-koak baldin badira, agian badago hor, zati bat, herritarri bueltatu behar diozuna, edo zure herriari bueltatu behar diozuna nolabait. Eta hortik nik uste bide bat badagoela, eta planteamentua orokorrean guk ondo ikusten dugu. Eta zein eratara egin zitekeen hori? Bueno, nik uste beraiek handikan planteatzen dutenean horrelako sistema bat, beraiek direktibak aterako dituztela eta finkatuko digutela nola egin, eta ikusiko dugu guri zer tokatzen zaigun, ze badakizu erregulazioan guk ez dugula eskumenik eta estatuak egin behar duela. Baina hasierako planteamendu bezala guk egoki ikusten dugu. Baina agian zerga sistemaren bitartez egokitu daiteke eraren batean edo? Bueno, nik uste dut zergak eta erregulazioa lotuta daudela, eta ez daudela gure esku momentu honetan, baina ez dute eskumenetan sartu nahi, zegune honetan Europar osoak, Europar batasunak definitzen duen politika izan da alde batetik gasaren gaia nola kudeatu eta nola aurrera eraman, Ukrainiaren gaia nola elkarrekin landu eta elektrizitatearen gaia ere elkarrekin lantzen baldin badugu hobea izango da. Baina ez bakarrikan etekinak edo ateradian mozkinak nola landu baizik eta erregulazio berri bat behar du Europak, ikusi da etzala egokia edo egokiena orain daukaguna eta hori ere lantzeko dago eta hori Europar erregulazioa da. Beraz, guztia azter dezagun hori da gure ikuspegia eta soluzio egoki bat eman diezaiogun orokorrean. Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburu, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei eskerrak. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solazaldiarekin, gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa. Gero arte. Kaixo, gaur sakanako Irurtzun, Izurdiaga eta Etxarren eragoaz. Bazatuzte gurekin? Guazen! Lau horma artean, ta ezin urtean, tristen nabil, oien itxun dute. Ane Martija! Zu zara hemen, zu entzutera etorri gara, baina zu entzutera etorri baino lehenago ezagutzera ere bai. Ez diet esan oraindik ikusentzule, norekin nagoen, Nerea Balda. Zurekin agozta. Hori da. Irurtzundarra. Irurtzundarra. Betidanik. Bai, betidanik. Ikote! Nora ekarri nauzue? Bueno, pues... Irurtzunen nago, baina nora ekarri nauzue? Pikuxarrera. Dituzue, dantza talde bat duzue, baina baita izaki mitologikoak. Ez da broma, gaur elegante torri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante torri naizona.
Solasaldia hasiko dugu gaurkoan ere, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña, guardion. Guardion, Leire. Eta Jon Ansagorekin ere, guardion. Eguneko albiste bada, ezta, EAJak eta PSOEk egitun egin dutena, kirol legearen inguruan, eta horrek albidetuko duela pilota selekzioa eta surfe selekzioa, euskal selekzioak nazioartean jokatu ahal izatea. Lehenik eta behin osatuko dugu informazioa, eta gero komentatuko dugu. Euskal pilota selekzioak nazioartean ofizialtasuna lortzeko behar duen laguntza eskaintzeko. Para eso, para el fútbol, españoles. Tenemos que ser españoles y para jugar a pelota sí podemos ser vascos. Bien. El resto, es que todo el resto es selección española, obligada por ley y obligada por sanciones a quien no desee participar en ella. Porque en nuestro país la reivindicación y la exigencia es tanto para unas modalidades deportivas como para otras. Es para todas. Desde Tutera a Baracaldo. Y esta es una reivindicación muy sentida. En ese sentido, no esperen que les apoyemos con un voto positivo cuando una vez más se nos niega una reivindicación histórica y transversal en la ciudadanía vasca. Uste dut ez dudala gehiegi esaten gaurkoa euskal kirolentzat egun historikoa dela esaten badut. Historikoa ere bada euskal selekzioei nazioarteko lehiaketetan parte hartzeko eskubidea aitortu behar zaiela uste dugun milaka eta milaka euskaldun herritarrontzat. Historikoa, horrezela definitu du Ortuzarrek, zuek lehenik eta behin nola hartu duzue berria? Ondo ikusten dut, baina betiko kontua, ez dakit zeintzuk diren irizpideak, kontraesan bat ikusten dut, aurreko, ez dakit asteetan, egon zala hemen lasterketa bat korrika egiterakoan, jendea ezin zuela parte hartu. Triatloia, bai. Eta hor, ez, futbolean ez, gero surfean bai, dinot, hor kontraesan bat ikusten dut. Aposten naiz kirolari batzuek hori, eskubide hori eukitzea, baina zergatik ez guztio. Jon? Bai, ikusi beharko dira xehetasunak, aztertu behar dut ere hobeto, baina gehiago da hor ere sustraiak dituzten kiroletan. Eta hori oso ambigua da, zeren hemen sustraiak dituzten kirolak asko dira, ez? Baina ulertzen da horrelako kirol regionalak edo konsideratzen direnak izan daitezke, betza pilotaren kasua, surfa nazioartekoa da, badera kasuistika desberdina. Ni asko poztu naiz, esan nahi dute, jende asko mugitu da, gai honen inguruan, garbi dago alderdi politikoek ere ez zutela aldarrikapen hori kontuan hartuko espaldego eskakizun bat gizartean ere, batzuk ari dira gabeziei begira, Twitterren ari zaizkite gurde xente maten honekin, baina nik nahiago dut begiratu lortu denari ere. Gure bezalako kasuetan pauso txikienak ere balioa handia dauka, ez? Nez eta egia den, arrisku batzuk eta kezka batzuk sortzen direla. Orain, Nafarroa eta Ipar Euskal Herria nola integratu daitezke edo euskal selekzioen baita jokatu nahi duen jende guztiak jaio den lurraldearen arabera aukera izango du, ez? Iruditzen zait, orain arte bezala jarraitu beharko dela aldarrikatzen, jarraitu beharko dira pausoak ematen eta gauza gehiago lortzen, baina ni pozu egin ez zeren lorpen ikaragarririk ez dugu eduki. Alor honetan, nik esango nuke inoiz. Orduan ez dugu, ez du lortutakoa. Aurrera eta EAJak negoziatu du, baina negoziatu ahal izan du jende askok lan egin eta borroka egin duelako ideia horren alde. Baina, zuzen ere, egunotan ari dira jokatzen, munduko eskupilota txapelketa miarritzen eta oso posgarria izan da baita ere pilotari entzate berri hau. Baina dena den, xetasunetara joan da, ezta? Zerrek dio kirolaren lege honek, aipatu duzunaren hildotik, sustrai historikoak izan behar dituela kirol horrek, nazioarteko federazioak onartu beharko lukeela selekzio berri hura, eta Espainiakoa baino lehen
sortua izan behar dela. 3 baldintza horiek betetzen dituztenez, pilotarena eta surfarena, ahalbidetu da, argi berdea eman zaio, selekzio horiek aurrera eramatera, ez? Baina horrek dituen kontraesan guztiak Alaitzek komentatzen zituen bezala, ez? Hemendik aurrera beraz, zenolako aurrera pausak edo zenolako bidea hartu beharko litzateke, ez delako horik bakarrik, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldea hartuko lukelako federazio horrek gainera. Bai, berak esan duena lehenengo pausoa izan da, eta ikusiko dituko zeintzuk izango diren urrengoak. Egia esan da nik uste dut hori dela, jendea eskatu duelako aurrera pauso hau eman da, azken finean gero ondorioak txarrak ekartzen baldin baditu jendea ez dago prez negoziak eta egiteko, eta nik uste dut hemen argi gelditu dela gizartea edo gizarteok zer nahi dugun, eta orduan horrela eman da, beraz nik uste dut jendea presionatu behar du gehiago apurtxu bet, batez ere urrengo pausoa joateko bide honetik. Bai, ados. Guztiz ados nago, ez? Tokatzen da, baikorrak izatea, baina baikorrak zentzu komprometitu batean, esan eta hori, gizartetik edozen aldaketa bultzatzeko lanean ari den edozen alorretan, badaki zer dan pausotxo bat eman alizatea, ez izatea zuk nahi dezuna inondik ere, milioi bat kontrasan izatea, baina hau lortu dugu. Gauza txiki hau lortu dugu. Orain ditugu erronka berriak. Baina bentsat, behar egun horretatik bat bi hiru lortu dugu, ez? Eta iruditzait horri ere, begiratzea ondo dagoela, jakina beste guztia aztu gabe. Baina uste duzu Espainiako gobernuarekin ituna zabaldu daitekela beste modalitate guztiei ere, Martxa Izpuruak aipatzen zuelako, ez? Agian Espainiako gobernuarentzat eskupilota edo surfa izan daitezkelako bigarren mailako kirol batzuk, ez futbola bezalaxe, eta beraz horrek ere baldintzatzen duela, ez? Batzuei bai eta besteoi ez ofizialtasun hori aitortzearena. Baina zelan azaldu mundu mailan, ez? Tinot, Estatu Espainolak nola azaldu, hori, hau onartu dutela eta bestea ez, edo dana delakoa ez, gero futbol txapelketan mundialak direnaz edo Dakarrera joaten direnak edo lako estatu baskuide onartzen ez dituztenean ez da zer gertatzen, eta hemen ez dakit nola esan, ez? Dauz bi kontraesanak betiko hitza ateratzen da, ez? Dauz ikuspuntu ezberdinak, eta nik uste dut, igual esaie kostatzen ezer, esatea hori pilota edo sokatira edo olako kirolei buruz hitz egiterakoan onartu dugu parte hartzea, sustraiak hori, zu komentatu duzuna, surfa, ez dakit nik ze lotura daukan. Eukiko du, segurazki, baina ni txirrindularitza ikusten dut askoz lotura zuzenagoaz Euskal Herri mailan, ez dakit turra, giro, beti egon gara hor, eta hor ikusten dut bai dagoela lotura, egongo da bai surfean, eta hori, aberre zelan azaltzen duten, hau onartuz gero, zelan esan ezetza bestei, ez dakit. Oso adituak dira horako gauzak esateko, ez? Politiko kilotura zuzena duelako gaiak. Zalantzari gabe, politikoa da, ez? Eta indar harreman politikoek erabaki dute. Sánchezek ez balitu Euskal Alderdien botoak behar izango, hau etzan inoiz gertatu izango, ez? Eta aldi berean EAJak ere, hauteskunde batzuk ditugu laizter, eta estatutoarekin hor dabiltza serre, ez dagoela transferentzia, lorpen bat ere saldu dezak, eta hor, badago lehia bat, EH Bildu eta EAJaren artean, estimulatzen duena Madrilen gauzak lortzea, eta horrek bultzatu eta horregatik gertatu da ere orain, ingenuak ere, ez gara izango, futboleko selekzio bat onartzea, hor ere, badaude kasuistika, Faroe Irlak, eta baina hor, horiek ere federazio zaharrak direlako, eta oso zarea, baina politikok ere ez dago inolako borondaterik, hori garbi dago. Politikaz aritzen ari garela, ekonomiaz ere aritu bergara, atxoko balintzen ere Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektua aurkeztu zelako, 14.000 milioi euroko langa gaindituta, entzungo dugu Pedro Azpiazu sailburua. Aurrekontu igoerarik handiena izango duen sailak osasuna eta hezkuntza izango dira. Aurrekontuen proiektu honen oinarriak oso sendoak dira, eta haren kaudimenak bermatzen du Euskadi gai izango dela bere zerbitzu publikoen mailari eusteko, jarduera ekonomikoa bultzatzeko, enplegua sortzeko eta bizi dugun egoera ekonomikoa eta sozial nahasiari aurre egiteko. Eusko Jaurlaritzak eutsi egin dio inbertsio publikoaren aldeko apustu
irmoari eta 1.800 milioi eurotik gorakoa izango da 2022an baino 14,8 handiagoa. Hori esek lehen xehetasunetako batzuk, beste bat izango ditzateke, 10 eurotik ia 8 gastu sozialera bideratuko dela, aipatu duela Azpiazu sailburuak, zer deritzozu? Printzipioz positiboki hartzen dut, bai badakit izango dela hori hauteskundeak hor daudelako, borondate politikoa dagoenean badirudi dirua atera aldala edo nondik, eta espero dute hori, heltzea dirua heldu behar den lekura, esan dute osasungintzan, hezkuntzan, gizarte zerbitzuetara joango dela, baina gero hori argitaratu behar da eta ikusi behar da benetan ze kopuru helduko den behar duten entzako. Hori da, diru publikoaren txorrota ireki da, iturri bat ireki da, eta badirudi Europa osoan diru publikoari dela horrela txorrotaka ateratzen, ezta? Komentatu genuen, joera orokorrat badagoela, dauden arazo eta krisien aurrean estatuak, gobernu ezberdinak saiatuko zirela gauza hauek egiten, arazo sozialak eta pixka eta amortibatzeko, zet hori ikusten ari gara, joera gainera Europa osoan dagoela, eta Lester Britania hundian ere bai, nahiz eta kontrako egiten saiatu diran. Eta gero betiko hezkuntza eta osasuna, bai, horiek dira autonomia erkidego batek dituen eskumenak, beraz, hortan gastatuko du. Ez daukagu ejertzito bat, diru horretan gastatzeko, ez, beraz, normala da. Nik ulertzen dut Azpiazuk saldu egin behar duela bere proiektu, ezta? Gero, bai, diru gehiago, bai, nora zertarako, nora iritsiko da, zer egingo da. Aurrekontu ona eta aurrekontu handia ez dira sinonimoak, bai? Orduan, gustatzen zaigu makrozifra ikaragarria esaltzea, gero ikusi beharko da, zertara dedikatzen den gauza bakoitza, gero esekuzioa ere horretan dago, 14,3 horretan dago aurreko urteko esekuzioa, eta hau handitzea, beti da ona gastu publikoa igo egin behar delako, ez gaudelako toki idealean, baina gero ikusi behar da, zer esan nahi du osasungintzan gehiago gastatzeak? Zertan gastatuko dugu osasungintzan? Hori da galdera, lehen arretan behar bali edo zaintzan edo horra bigiratuko da ez, ojala bai ez, ikus ezagon. Bai, aurreko urtean ere, aurrekontu proiektua aurkeztu zenean, hitz bertsuak entzun genituelako, ez da pandemia tarteko, inoizko aurrekonturik handiena, gastu sozialetara bideratuko zena, eta gero zinezan da. Bai, hori da nirik eskatzen dagoena, zu komentatu duzuna, bai, kopuru handiagoa da, baina gero nora helduko da, eta ea zelan helduko den bai gizarterenera. Gero esaten dute hori akordioaren rolloa edo ez, baina azkenean gehiengo osoa daukatenez, egingo duten nahi dutena, hori badakigu, eta nik uste dut bai dela momentua, eta badakit askotan esaten dugula presio soziala kalera ateratzeko. Azken finean horrek markatuko du agenda, edo horrela izan beharko zen, eta autoeskundeak horre eukin da, nik uste dute hori kontutan euki behar dugu gizarteok batez ere hori pentsatzeko zer nahi dugun eta kalera ateratzera. Argi utzi dutena bintzata momentuz zerga politika ez dela aldaketarik egongo? Bai, kontua da, aberatsi izatea, Bizkaian, Araban edo Gipuzkoan oso errentagarria dela. Zergatik, askoz gutxiago oraintzen delako, beste toki batzuetan baino ez. Hitz egiten dugu Madrileko fiskalitateaz, nik ez dut uste berdina da nik, beste gai ez da berdina, baina kontu batzuetan horrari gara, ez? Orduan, karo, egia kaudimen handia dagoela, hori Azpiazuk ondo esan du, eta beraz, Eusko Autonomia Erkidegoak gaitasuna daukala, zorpetzeko, politika publiko batzuk egiteko, uste hori albiste hona dela, gero ikusi beharko dugu ados gauden edo ez horrekin. Baina pentsazazue zenbat gauza egiteko gai izango ginateken eraldaketa fiskal bat egingo bagenu. Ezta? Pentsazazue, ez? Pentsazazue orain modan jarri da Norvegia, ez? Hemen Norvegiarrek konponduko digutelako eoliken kontua, ezta? Horko fiskalitate aplikatuta bakarrik, zerbait sozialdemokrata, nahiko asumigarria, kulturalki, ideologikoki, pentsazazue zenbat gauza gehiago eta hobeak egin ahal izango genituzken EAE mailan ere. Beraz, puntu hona, ez? Aldatu nahi dugu gauzak aldatu ez daitezen. Egiten ditugu hori amortigua zea batzuk jarri,
baina benetan eraldaketa bat suposatuko luketen elementuei oraindik ez diegu heldu nahi, ez? Aberastasunaren birbanaketaren eztabaida hori behintzat gizartean amaitu ematen ari dela, eta gaurkoan esaterako Iberdrolak azken urtean izan dituen irabaziak kaleratu dira, 30% gehiago izan dira aurreko urtearekin alderatuta, alaitz zer deritzozu? Lotsagarria. Baina behin eta gehiago esan dugu, gehiagotan esan dugu. Osa, dinote, azkenean oligopolio batzuk dira, haiek adosten dituzte prezioak, haiek behar eskero botatzen dituzten energia, edo zabaltzen dituzte urpegiak hori kobratzeko gehiago, eta gogon hartzen dugu azken finean, haiek ematen du. Botere gehiago daukatela instituzioak baino, eta hor dago gakoa. Nik uste dute argi dago enpresa handiek daukatela boterea hitza eta eskubidea ematen du, gauzak egiteko eta instituzioak onartzen dute. Onartezina da. Holako eta ikinak egotea, gero hainbat diru laguntzak edo hori, zuk esan duzu, diru publiko gastatzen da, egin beharko dana da, hori, beraien etekinak mugatu. Eta hori izango zen pauso oso gogorra, zuk esan duzu moduan, badauz gauza batzuk, horrez garela sartzen eta nahiago dugula diru publiko erabiltzea hori eskoa sartu baino. Bai, ez da oso ondo laburtu du berak, ez da. Esan hori, ez dakitzen bat milioiko etekin garbiak, eta nire ezkezket oso garbiak iruditzen, neko zikinak iruditzen zait aberastea eta negozio egitea jendearen behar izan oinarrizkoen kontura, ez da. Hori litzateke aldaketa bat. Ez hori, diru laguntza batzuk ematea, zuk esan duzun bezala, laguntzeko faktura hilabete bukaeran ordaintzen eta baina, etekinek hor dauden tokia jarretzen badute. Egia da, Europa Batasunetik orain topea jartzeko pauso batzuk emango direla. Orain, pentsazazue, niri horrek kezka eragiten didalako, esatzen dut, orain arte egin ez dutenek erabaki badute, goazen tope batzuk jartzen hastera, ze seinale ari zezkigun bidaltzen, ez? Nola egongo dan situazioa, ez dut inor zeratu nahi, beldurtu nahi, nola egongo den situazioa, inoiz nahi izan ez zutenek, orain tope batzuk jartzeko pausoak ematen hasteko, ez da? Iruditzen zaite hor dagoela gakoetakoa. Hain zuzen, energiaren prezio handiaren eraginez ikusi dugu, nola bizitza garezitu den azken urtean ere, eta horrekin lotuta ari dira hainbat sektoretan hitzarmenak negoziatzen, soldata igoerak negoziatzen, baina badira sektore batzuk ere oraindik ere hitzarmenik ere ez dutenak, horietako bat da, hain zuzen ere etxeko langileena. Confebaskek ez duelako hitzarmen hori negoziatu nahi. Atzokoan Laber sindikatuak protesta egin zuen honen arira, ikusiko dugu. Confebaskek uko egin zion etxeko langileen hitzarmenaren negoziazio prozesua irekitzeari, horren ondoren Labek demanda bat sartu zuen eta gaur hemen epaiketa burutuko da. Confebaskek bere erantzunkizunari uko egiten dio eta gaur mezu argi bat bidaltzen diogu hemendik, dagokion erantzunkizuna bereganatu dezala, luzamenduetan ibiltzeari utz diezaiola eta negoziazio prozesua ireki dezala. Gizarte moduan onartezina dela zenolako baldintzetan egin behar duten lan. Horregatik, bizi duten lan esplotazio egoeraren aurrean erantzun bat eman behar zaiela. Eta guk sindikatu moduan oso argi daukaguna da, gure ardura gureganatuko degula eta bide guztiak erabiliko ditugula langile hauek eskubide du langileak izan daitezen. Eta beraien lanak duen balio politiko, ekonomiko eta sozialaren arabera ordaindua eta baloratua izan dadin. Etxeko langileen egoera horixe da, egun, sektore guztiz feminizatua dena, eta duela gutxi ere aitortu zaiena, Europatik etorri den baldintza betetzeko eskubide, oinarrizko eskubide horiek, ez? Baina hitzarmena kolokan hemen. Bai, bigarren mailako langileak dira, argi dago, hori, arloz feminizatua, migratzaile pilo bat hor dauzenak, hori, ordutegiak ez dakite zeintzuk diren, nik uste dut informazio falta dagoela kasu askotan, nik uste dut eskubide batzuk dituztela eta batzuk ez dakite, eta horregatik bai aipatzea hemen Bilbon daukatela etago elkarte bat,
eta oso garrantzitsua da ara jotea batez ere informazioa jasotzeko eta jakiteko ze nolako eskubideak dauzkaten, ze batzutan hori, ez daude informatuta eta horregatik pairatzen dituzte kasu askotan, nik uste dut esplotazio itzela, ez daude babestuta etxean lan egiten dute batzutan eraso sexistak pairatu behar izan dituzte, gaina beldurra daukate botatzeko bere nagusia edo dana alakoa hiltzen denean gelditzen dira batzutan kalean eta ez daukate zer, ez daukate kontraturik, ez daukate nominarik, ez daukate zer aurkezteko eta paroa kobratzeko, gero eta gehiago jartzen ari da zailago ez, dinot igual gizarte segurantzara joaterakoan azaltzeko zenolako egoeran zauden, nik uste dut hori ez dakit oso larri, baldintza txarrak dituzte, ezken dana da larritzeko modukoa. Iruditzen zaizu Confebasken jarrera? Bai, a ber, igual zera orokorra ez, baina era eta os nago ez. Nolabait zaintzaren alorra da pixkat bizitzari lotutako lan bat, bizitza sostengatzea, bizitza posible egitea, behar duenari laguntza oinarrizko bat eskaintzea, gauz asko sartzen dira zaintzaren barruan, ez? Eta zaintzako langileak dira gaur egungo gizarte hontako proletarioak. Esan dituzten baldintzengatik, dauden egoerarengatik, dira azkenean langileriaren barruan azken eskaloia iaia, ez dakit, badakite denetik dagoela, badaudela kontratupean daudenak, badaudela ospitalen, badakit zaintzaren sektorea oso zabala dela, baina hemen aipatu diren horiek dira azkenekoaren azkenekoak, ez da? Pentsazazue horiek greba bat egingo balute zer pasako litzatik. Hori irakurri nion lehenkoan kazetari frantses bati esaten, ez? Pentsazazue. Geldituko balitz, zenbat sektore geldituko balira, balitzaken ezer gertatuko, ez? Igual ekonomia pixka jetxiko litzateken, baina zaintzan lanean ari diren personek, greba mugagabe bat hasiko balute bihar, gure gizartea eta gure bizumua ez litzateke posible izango. Beraz, gogoa sartzen zaizu esateko, ojala, greba bat, gero, greba egiten du ere, greba egin alduenak, hori da beste alor bat, indarra eduki behar dezu, zure aldarrikapenak maigainean jartzeko, ez? Baina hori ondoria hori da, zaintza lanaren desprestigioa, azkenean da, lehen familiek egiten zutena, emakumeek betetzen zuten familian hori doainik, oraindik egite jarraitzen dute jakina, hori ez da enbeste aldatu, baina sektore horren desprestigioaren ondorio sozialen usteet oso kaltegarria zaigula bai. Eta lan munduarekin lotutako beste arazo sakon bat, irten biderik ez duena, eta urterik urte ikusten dugu, ez da, horixe da lan heriotza hilgarriena, azpikontratazioarekin lotura zuzena dutena, sindikatuek aipatzen dutenez, azaltzen dutenez, eta esaterako ez, Donostian urriaren 19an, 64 urteko langile bat hil zen, heriotza ez traumatiko batean, autonomoa zen, baina Donostiako udalak azpikontratatuta, eta honen harira protestak izan dira ere. Exigitzen diogula udaletxeari da duen subkontratazioetako lan guztietan zorrotz jarraipena egiteko. Ikusi duzu, LAB sindikatuaren arabera, eta honekin 63. lan heriotzea izango litzateke, ez? Urterik urtera gehitzen doan zenbakia, baina zenbakitik haratago, ez, pertsonak direla, eta zer dago honen atzean, ez? Zergaitik errepikatzen dira behin eta berriro, eta gainera oso antzeko eratara, ez? Nola heldu horri? Bai, azken finean dira lan baldintzei buruz hitz egitea, ez? Osa, dinot,
askotan esan dugu badauze lan prekariagoak, lan batzuk suposatzen duten arriskutsuarekin, dinotze batzutan hori zabortegiei buruz hitz egin genuen esan genuen azkenean joango zara lanera, baina zure osasunaren kontrako, ez dakit nola, esan du, zure osasunean arriskoan jartzen edo, eta badauz olakoak. Nirik eskatzen nauen edo ikusten dudana okerrena dela, da hori, normalean azpikontratazioetan dauzen olako gertakariak, eta nik pentsatzen, non dago kontrola, non dago jarraipen bat, ea kontratatzerakoan ikusten dituzten, ea lan baldintzak betetzen diren olakoak diren, ea bakarrik ikusten duten zein den enpresa merkeena, edo lagun baten enpresa baldin bada okerrago. Baina nik uste dut hori exigitu behar ditugu lan baldintza honak, batez ere, azpikontratazioa, eta lan publikoa baldin bada eta azpikontratazio bat baldin badago, ez dakit arduraduna izan beharko da instituzioa. Azken finean, berak markatzen du. Orduan ni ardura eskatzen diot instituzioari eta horren kontra joan beharko ginateke, hori, ean ondorean nortzuk ordainduko duten, galtzen bali modu bizitza ez dago, ez dakit nola esan, ez dago zer egitekorik, baina batzutan ematen du etekinak enpresa pribatuek ateratzen dituztela, eta gero bestea, eratzen dutenak beti dira berdinak, azkenean langileok, eta gero diru publikoa irabiltzen da, olako gauzak gertatzen direnean ateratzeko. Argi dagoena da, egiturazko arazo bat dagoela, prebentzioa ez dela lantzen, ez dela ikuskaritzarik egiten edo ez dela nahikoa, ez? Hori da, ez diguzet, Zaldibarreko kasua paradigmatikoa dela kasu horretan. Eusko Jaurlaritzak nolabait saldu duena izan da, Europan esan digute ez dugula ezer ilegala egin, beraz, guk ezakago dena enpresaren errua, noski enpresaren errua dela. Baina berak aipatu duen bezala, kontratazio publikoak egiten direnean eta publikoaren zerbaiten kudeaketa enpresa bati ematen zaionean, hor klausula sozialak ezarri behar dira. Ezarri behar diren bezala, genero ikuspegitik, hizkuntzaren erabileraren ikuspegitik, lan baldintzen ikuspegitik eta gero ikuskaritzak ere ezarri behar dira, jakina ordan. Obra publikoan eta hori egiten da, eta gero eta gehiago zorionez egiten da, batzuetan, gero eta udal gehiago daude, esaten dutena, obra bat egin behar badezu, udalak esleitutako lehiaketa publiko batean, bete behar duzu baldintza hauek guztiak. Hori exigitu egin daiteke. Trama bat montatu ahal emago kasu, urbanismoko trama bat, Espainia osoan, diru ateratzeko, ze batzutan hori da, Zena, ez kontrolik, ez baldintzarik, ez klausula sozialik, helburua delako, diruen desbideraketa eta bar, horren ondorio bada, bai, diru publikoa lapurtu egiten dutela, baina baita ere laneko istripuak zeratu egiten ere ez esain kasua danik, baina muturreko kasua hori izango litzateke, baina bitartean instituzioak asko egin dezakete horrelako gauzak konpontzeko. Gero beti dengo da, heriotza kopuru bat, ezin dena ekidin, ze aldamio batera egotzen da pertsona batek arrisku bat asumitzen du. Baina badago, prebentziorako legedi bat eta bete gardena. Behin eta berriro errepikatzen delako altueratik, ez, aurten ere ikusi dugu, hamar bat behar ginen direla altueratik, behin eta berriro errepikatzen den zerbait da. Baina ez bakarrik horretan askotan entzun dut, ez da gauza bera, baina dinot igual, BBK Life, ez dakizer, ara joaten diren lan egitera, lan baldintzak dira lotxagarriak, eta lekua eusten die udalak, edo ez dakizer, ez da publikoa, baina da erdi publikoa, eta nik hor uste dut, ez dakit, egon barko dela zeo zer, olako gauza kontrolatzeko, ez bestela, akabo, azkenean bihurtzen da, enpresaurioen rolloa non egin dezakete nahi dutena, tekinak ateratzeko. Ikustu dut mugak ipini beharko direla, eta hor, komentatu duguna, jendea ez du sartu nahi horrezkoa eta esatea behitu. Hori, azpikontratazio bat egiterakoan, egon behar da pertsona bat atzetik, ikusteko lan balditzak betetzen diren, genero ikuspuntutik zelan dagoen montatuta, eta hainbat kontu. Hori. Osasunera salto egingo dugu ere, eta antibiotikoi buruz hitz egin behar dugu, izan ere zientzialariek ohartarazi dute, geroz eta ohituagoak gaudela antibiotikoei eta resistenteak ere izaten hasiak garela. Nik ez nekien, eta irakurtzean flipatu egin dute, hori bai da beldurgarria. Ez dakiten, alde batetik,
esango nukenik, produzioa egiterakoan, kontsumoa egiterakoan, aldaketa bat egon marko da. Azken finean, dana dago, ez dakite, antibiotikoz beteta zaten dut igual elikadura hitz egiterakoan eta hola. Beste aldetik bai, osasun gintzan gertatzen ari dana, azken bora honetan, igual eraman gaitu hori automedikatzeko eta nik uste dut hor bai gakoa dagoela, azken finean, bai, badakite batzutan esaten dara, lagun bati ondo funtzionatzen baldin bazaio gauza batzuk frogatzen duzula eta holako gauzak. Baina azken bola honetan, onartu egin da, zuk esatea zer daukasun eta zu iaia esatea babitu, erabiliko dut hau. Eta gero zu komentatu duzuna, prebentzioa, nik uste dut prebentzio lana galdu egin dela. Osa, dinot, igual lehen prebizioa, hori lehen arreta, zure medikoaren erajutea, eta jakitea zenolako bizi modu edo dekozu, eta gaur egun dara konpontzen dugu era harin batean, eta hori zer suposatzen da pirula bat hartze. Medikalizazio baten ondorio izan daitekela ere uste duzu? Bai, ez dakit. Jonzuk nola ikusten duzu gaia? Bai, nik oso ez botikarik hartzen ezertan. Estetikoa zara. Parranda egin da gero horrengo honean ere ez dut hartzen, baina hasio beharko nuke esaten diat ez. Ez hartu dut behar izan didanean, eman didanean medikuak eta aspaldiena ez zela joan ez. Baina hartu beharko dut etorkizunean ere, baina hemen oso ondo epatu da ez. Esan dugun bezala, osasun gintzan diru gehiago gastatuko dugu, hori ez, zertan, zin da zer bururekin, ze plangintza ez hori izango litzateke. Gehiagizko medikazioarena, gaur egun orfidalarekin konpondu nahi ditugu, orfidal bat eman da, lan konbenioak ematen ez dizuna. Azkenean, jendeak antxetatea balin badauka, urriaren 26 delako gaur, 26, eta 5 egun barru hilabetea bukatzen delako, eta ez daukalako kontua minusean daukalako, argi ezin duelako pagatu, hori ez da konpontzen orfidal batekin. Orfidal batekin lo egingo duzu lasaiago, igual olo gehiago, edo aztu egingo zara, edo urrundu egingo zara, errealitatetik momentu batean lagunduko dizu agian. Baina imarrena da, argindarraren prezioa jetxi. Eta ikusiko duzu nola, autobotika horiek, gero antibiotikoak egia da beste eremu bat direla, nire pixka joan naiz beste medikazio klase batera. Hori datorki dago lehenengo gauzaia gaur egun, medikazio entzuten dugunean, datozkidea ansiolitikoak burura, antibiotikoena ez dakit, ez naiz gai baloratzeko, ez dakit. Baina batzutan, nik dinot, gaizutzen baldin mazara, eta ez bazara lanera, ezin zara joan. Baina mutuak deitzen baldin maizu egunero, horrek bai eragina dauka. Igual, ni adibidez eduki dut hernia diskal bat, nire medikoak esan zidan izan zen, en blanca, aberatxe esango bazina, bakarrik lasaitasunez patxadas, luzamenduak egiten, hau konpontzen da. Nahi duzuna da, alik eta lasterren itzultzea lanera, eta hor dago gako. Dinot, ni horregatik bai horrek eskatzen, batzutan gauza batzuk, nik neukan medikoa maitagarria, esaten zikula, katarra dago, gelditu etxean 3 egun, nintzen txikia, baina, esan como, lasai, likadura aldatu, ura hartu, ez dakiz zer, hori ezin duzunez egin, zer hartzen duzu. Bai, patxada zantzaiko tarterik ez dagoela. Hori da, nik uste dute badauze gaixotasun batzuk, lasaitasunez, burua onda ukiten da, konpontzen direla, ez guztiak, apurtzen bani baduzu oina, pues igual ez, baina esan nahi dut, nahi duguna da ondo sentitu, lehenengo eta behin, kostatzen zaigu pila bat txarto sentitzea, eta beste aldetik lanera itzuli behar dela, ze bestela, bakizue, gurpila gelditzen dela. Segituen jarraituko dugu gai honetan sakontzen nahi baldin baduzu, baina antibiotiko gaiari helduta, aditu batekin aipatuko dugu gaia, berak argituko dizkigu zalantza guztiak. Sandra Sánchez da, antibiotikoak eta bakteriologia molekularra laborategiko ikerlaria da bera, Euskal Herriko Unibertsitatean, hain zuzen ere medikuntza eta erizaintza fakultatean. Eguerdion, Sandra? Zaketen zuten dugun ondo, Sandra, zukuri bai, ezta? Guk hemendik ez dugu Sandra entzuten, saiatuko gara berriro ere konexio hori berreskuratzen, Sandra orain? Ez dugu entzuten.
Ez dugu entzuten, ez jarraituko dugu aurrera eta saiatuko gara Sandrarekin konexio hori berreskuratzen, ezan ere, bueno, badira hainbat eta hainbat galdera, ez? Jakinda antibiotikoetara erresistenteak egiten ari garela, ez? Zein da bidea, ez? Gainera, badauza antibiotiko batzuk oso beharrezkoak direla, ez? Irakurri dudanaren arabera, kimio batean baldin bazauz, edo bakuntza bat egiterakoan antibiotikoak behar dituzu, infekzio bat ez eukitzeko. Horrek ez badu funtzionatzen, zer egin dezakegu, zadinot. Zen da alternatiba edo peluserako zer daukate pentsatuta. Zetak medikamentoak gero eta gogorrakoak direla omen da, dinot, orokorrean. Lehen igual aspirina bat hartuta, bueno, gero hasi zinen hartzen ibuprofenoa, gero nolotila, doa hor, ez, kate bat. Ez agian bakarrik guk txarto gaudenean edo gaizo gaudenean hartzen ditugun antibiotiko horiek, baizik eta baita ere ez, aragitik eratorritakoak, elikagaietatik eratorritakoak, ibaietan ere dagoeneko badira hainbat eta hainbat antibiotiko, ez da? Inguratuta gaude? Bai, bai, azkenean osasun publiko arazo bat eta zitzeiten ari gara, ez? Osasun publiko arazo bati buruz. Beraz, balengo gora berriz goaz, osasun gintzak gehiago gasatuko du, baina zertan. Zeian osasun gintzak gastatzeko modu bat da, elikaduraren produkzio kateetan interbenitzea, eta horrek agian osasun egokiago bat ekarriko dugu. Egia da, aberatsak eta diru gehiago daukanak gehiago bizitzeko aukera daukala, hemen aipatu den bezala, edo aukera hobea dazka hori noski hori deno dakigu, matematikoa da. Baina badira lurraldeak eta herrialdeak ez direnak aberatsak, eta Kubako kasua datorki burura, ez? Osasungintza beste modu batera planteatuta, bagian diru gutxiagorekin, baina hobeto erabilita rekursoak eta beste konzeptu batzuk sartuta osasungintzaren kate horretan, oso emaitza honak ere lortu dituztena. Munduan dagoen osasungintza sistema garestiena estatu batuetakoa da. Garestiena, diru gehien gastatzen dena, eta ez da inundik ere onena. Oso ona da hori bai, aberatsentzat hori bai. Baina herritarrentzat oro arrez, beraz, gauza hauek ere pentsatzet eragingo dutela, antibiotikoen gai honek ere, eta eragingo duela guztian, azkenean ikuspegi integralagoak edukitzea izan daiteke. Saiatuko gara aurrerago ere, Sandra Santzezekin argitasun gehiago izaten gai honen inguruan, baina aurrera jarraituko dugu, badakizue Guggenheim Museoako 25 urte bete dituela aurten, eta horren inguruan Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleek hemendik aurrera atzotik hain zuzen ere, epe hauetan, 2 hilabete hauetan, Guggenheim Museoa doainik bisitatzeko aukera izango dutela. Aurreko egunean sare sozialetan Twitterren batek galdetzen zuen, zenbatetan joan zarete Guggenheim Museora zuen bizitzan? Behin eta udelekuko umeekin batera, primeran pasatu genuen, eta gehien gustatu zitzaiguna izan zen, orokorrean lekua, esain beste esposaketa. Baina txikian nintzenean eskolarekin eta familiarekin arte ederretako museora joaten ginen askotan, eta zergatik doainik zelako. Eta orduan zen plan bat, familiarra edo eskolarekin joateko modukoa, esposaketak ez, hori aparte. Baina gero turistifikazioa dela eta edo ez dela eta nik uste dut hasi izan kobraketa egiten, eta orduan ja ez ginen joaten hainbeste. Eta gero beste gauza bat esan duzuri, bakarrik dago murriztuta hemen bizi garen ontzat, zelan demostratu alduzuen bizizaren eta zenba jende geldituko da eskaini honen kanpo, ez? Igual batzuk ez daukate, ez dakit,
edo agiria erroldatuta egon barzara bai ala bai, Adriak edo. Orduan betiko kontua, nik uste dut beti gaudela pentsatzen pertsona berataz eta jende batzuk kanpoan egongo dara. Jon. Bueno, askota joan ez, guen generaz, bai erakusketa onkorra eta erakusketa zerak ikusi. Azkenekoan joan etzen Kandiskiren esposizio ikustera. Nire gustatzen zait, arte modernoa, eta joaten naizen bidaiatzen dudanean, beti saiatzen naiz, nagoen tokian, arte moderno museoak bisitatzen. Hortik aurrera, guen jena da, komunikazio arrakasta handi bat, ez? Gero baditu milaka gabezi eta gauza asko esan daitezke guen jenari buruz. Duela 25 urte santziren batzuk errekuperatzaile ez dago gaizki, ze egin ziren kritikak orain gutxietxe egin dira, esan ez ekibokatuta zeuden, eta batzutan ez da kritika ekibokatuta dagoela. Guen jena arrakasta bat izan da, baina arrakasta izan da premisa horien arabera. Beste premisa batzu dituenarentzat hori ez da arrakastaren adierazle izan, ezta? Eta ni oso kritikoa naiz guen jenarekin ere, naiz eta gustatu. Gustatu ez eduki guztia, porque arte modernoan dena gustatzen bale mazaizu, ez zaizu arte modernoa gustatzen, ez? Baina, naiz eta edukia gustatu eta atzean dagoen ereduak, iruditzen zait, oso arriskutsua dela. Onurak aipatzen ditugu bakarrik, besteak ez, eta orain Urdaibaira guen jen bat eramatea adibidez, hor ja sartzen gara beste. Gainera, esango nuke, eredu hau, baina ja beste eredua dela, are arriskutsuagoa. Bai, ni aipatzeko behin bakarrik egon naz museoan, baina arkeologi museoa gustatzen zait pila bat itxaso musea da itzela eta Euskal Museoa. Hainbat ditugu, baina bakarrik aipatzen da Guggenheim Museoa, zergatik batzutan dagoela beste batzuei begira eta ez bilbotarrei begira. Eta aipatutako museoak astean behin doainik sartu alzara eta benetan ikusteko modukoak umeekin joateko eta helduek joateko, eta nik uste dut joan barko garela hori, zabaldu begirada, bai, badago bizitza Guggenheim aparte. Dena den askok eta askok erabiliko dute, ez? Doakotasun hori, hain zuzen ere aprobetxatzeko, Guggenheimera joateko. Urtean zehar dauden tarifei buruz zer deritzozu? Egia esan da ez dekot oso argi, gu joan ginenean izan zen, egin genuen bazkide, eta izan zen como zude balde eta umeak ordain, dudalako zer, ez zitzaidan iruditu oso garestia, eta uste dut urtean behin edo birritan doainik dala eta betetzen dala. Bai, orduan arrakastatua bada, baina dinot, berak komentatu duena, mundu mailan Bilboa Guggenheim, Atletik bai, eta ez dakit zer den nukerrena egia esan da. Baina, bueno, ez dakit, Bilbon hainbat gauza ditugu, ez dakit aldarrikatzeko, eta Guggenheim museoa oso ondo dago, berak aipatutakoa, bere onura eta bere ilutasunarekin. Orain bai, badugu pantailaren beste alboan Sandra Sánchez, antibiotikoak eta bakteriologia molekularra EHUko laborategiko ikerlaria, aipatu dugu arestian, ez da, geroz eta ohikoagoak direla antibiotiko guztiekiko erresistentzia duten bakterioen infekzioak, eta horren atzean zer dagoen berak argituko digu. Eguerdion, Sandra, ongi etorri. Zertaz ari gara zehazki antibiotikoen krisiaz hitz egiten dugunean? Bueno, labur beti erabiltzen antibiotikoen erabiltzen ari direla, antibiotiko haurik ez, geroz eta bakteriak daudelako. Eta, bueno, Bai, jarretu. Geroz eta ugariagoa eta antibiotiko resistente direla. Erresistentzia horiek nola sortzen dira? Ekidiezinak dira, ala badago modurik ekiditeko? Bueno, berezkoa, edo mutazio bidez resistentzia hauek, ez? Badaukate hainbat mekanismo, adibidez, barkatu, ez daukate. Bai, Sandra,
konexio arazoak ditugu, txarto zuten gaituzu eta baita ere zaitugu oso ondo entzuten saiatuko gara dena den beste batean zurekin harremanetan izaten. Eskerrik asko, Sandra. Mutazioa aipatu egin du. Ez? Wow. Bai, ematen du gaudela, aldatzen gure genetika eta ez gara konturatzen ari eta ez dakit noraino helduko garen. Bueno, erronkak planteatzen dira, aurrera begira bintzat, eta osasunaren alorretik batez ere. Ez dakit, irakurri dut artikulu bat Elujar Zientzian, eta esaten du agian beste antibiotiko bat, beste sendagai batzuk, mota batzuk egin beharko direla aurrerantzean, honek ere, limite bat izango duelako, ez? Eta suposatuko da negozio berri bat batzuentzat. Osa, orain aipatu duzulako, esan duzunean, sortuko direla berri, olako antibiotiko berri batzuk, niri burura etortzen zaidana da, hori, batzuk egongo dira, ondo, orain berriro egiteko negozioa. Honekin, gustatzen zaigu pila bat tekinak ateratzea edo nondik, eta osasungintzan ikustu dela filoi bat. Bueno, ikusi beharko da, zenolako norabide hartzen duen guzti honek. Sandra entzun gabe gelditu gara, pena bat, baina ea beste egun batean ere berreskuratu dezakegun. Beraz hemen utziko dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko beste gurean izateagatik ala Hitzarganduña eta Jorantza. Eta hartu bietatik aurrera, egunero legez, eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan.